Bai, bueno, hau adunantzako historikoa da. Adunak orain dela 10 urte izan zen lehenengo aldiz osatu zula talde herriartekoan apuntatzeko, eta 10 urte horietan egia da, txandan bat pasazutela kuartosea edo pasazian, baina semifinalea eta ez finalea sekuletzian iritsi, ez? Eta aduna bezalako herri txiki batentzako, 500 biztanleko herri batentzako 10 urtetan segidan herriarteko taldea osatzea bakarrik izugarria da, eta ja, tanoa iristea eta final batea, ez, historikoa izango da, hau berriro gertatzea badakigu oso zaila izango dela, taldea osatzea bakarrik asko kostatzen dalako, eta, izugarria, ez, da, holako herri batei ematen dio, izugarrizko potza, ez? Bai, egia da, ja aurreko asteburun partidua irabazi zuenetik, seginan ja dena aztoratu zen, eta seginan, zer egin eta antolaketan. Eta igandean bertan ja autobusa martxan jarri zen, zerrendak eta zabaldu zian, kartelak errin zabaldu genitun, eta ja igande gaueako jasi zen jendea apuntatzen. Ja dagoeneko 2 autobus bete diteu, eta 3. zerrenda irikita dago, eta, hoi autobusai dagokionez, jarraituko dugu ostiral arte autobusen apuntatzeko aukera egongo da, eta gero horrekin batea, afari herrikoi bat antolatuko dugu larun batean Atanoko partidotik bueltan, denak elkarrekin autobusen etorriko gara, eta frontoian herri afari bat ingo dugu. Hoi kanpoko batzui enkargatu jau gaina herriko guztik partidua junalizateko, eta sarrera horiek, egongo dia 2 asteazkena liburutegian, goizean, 12 ordu batea sarrerak egongo dia eta afariko tikeak eta apuntatzeko aukera eta dena liburutegin egongo da, eta Inularrian 6 zazpiterrita herriko liburutegin egongo gea eta aukera egongo da sarrera guztik eta hartzeko. Bai esan, afaria etorri nahi dunak bihar izango da azkeneko una, autobuseko ostirala izango da, baina afariko izango da bihar, esan bezala kanpoko enpresa bate izan diogulako eta bihar gauen konfirmatu behar degulako dena. 300 sarrera dagoeneko saldu ditugu, egia federazioak eskura jarri ditudula herriantzako beharrainako sarrerak eta hori eskertu behar dugu. Dagoeneko 300 bat saldu dugu, badago jende bat ere oendik galdezka, oendikan pelotako, behartzanakoak ere pelota gurekin ere junei dute, kideak eta laguna dituztelako, eta haiek bihar etorriko dira, eta orduan espero dugu handikan jende desente gehiago izatea, ez da, autobusean ere 150 lagun ja lehen esan bezala gaude, eta afariako 150 pertsona ere ja elkartuko gea, eta hortik gora izango gea zalantzi gabe.